Plan orokor berrian, lokal komertzialen inguruan dagoen araudia, gutxienez gaur hona ekartzen dugun gaiari daukionez ez da gehiegi aldatzen, antzeko dago, eta bueno, nahiko ohikoa den moduan, esaten duena plan orokor berriak, indarrean dagoen plan orokorrak bezala da, lokal komertzialek behar dutela frente minimo bat kalera ematen duena, bai? Hori oso ohikoa da plan orokor askotan. Zergatik egiten dira frente minimoen, kalera ematen duten frente minimoen eskaera hori? Bueno, besteak beste, lokal komertzialen zatiketa demasekoa saiesteko, jibarizazioa saiesteko, eta pixkat korrespondentzia bat egoteko kalean dagoen fatxada eta barruan dauden erabileren artean, ezta? Fatxada minimo bat eskatuz, galarazten da, edo mugatzen da, lokalak txikiegiak eta oso zatiketa arraroak izatea. Beraz, badu zentzu urbanistiko bat. Plan orokor berriaren aurrean, badago alegazio bat, Vitoriana de Espectáculos S.A. enpresak egindakoa, bezala ezagutzen duguna hiri hontan, eta, esaten du, aspalditik itxaroten ari dela aldaketa urbanistiko bat egotea, zertarako antzinako Iradier zinemen lokalari berrerabilera bat emateko, ezta? Iradier zinema zegoen Prudencio Maria Berastegi kalean, Artium Museoaren ondoan, eta esan behar da, 82. Urtetik utxik dagoela, erabilerarik gabe, beraz, 40 urtez daramatzala erabilerarik gabe lokal horrek. Eta bezak esaten duena da plan orokor berriak, aurreko plan orokorrak bezala, ezartzen dienez fatxada minimo bat, beraiek oso etekin gutxi aterako lioketela haien lokal haundiari. Haien lokalak badauzka 1200 metro karratu gutxi gora bera, daude patioaren barruan, eta beraz, fatxada, kalera, Prudencio Maria Berastegi kalera, txikitxoa da. Ez da horren txikia, badauzka ia 6 metro, baina barruko lokala asko handiagoa denez, plan orokorrak mugatzen die erabilera lokal komertzial baterako. Eta honek guztiak gogorarazten digu pixka bat, bezak egindako beste operazio inmobiliario bat hiri hontan, ezta? 2014an, nik uste denok gogoratuko dugula, San Prudentzio kalean zer gertatu zen, Guridi zinemekin, garai hartan eskatu zuten izan zen birkalifikazio bat, zertarako tertziario bulegoak ezarri ahal izateko, eta denok gogoratzen dugu nola bukatu duen hor BM batek, gimnasio batek eta zenbait bulegok, ezta? Garai hartan gogoratu behar da, EAJak eta PPek egin zutela nolabaiteko aldaketa horren, operazio horren alde, eta Bilduk kontra egin zuela, eta gogoraziko dizute Rodríguez Zinegotzia, PSek ere kontra egin zuela, eta nahiko modu beligerantean gainera. Eta uste dugu, hemen eskatzen den aldaketa ezberdina bada ere, ez dela oso ezberdina, bezak eskatzen duena da, artikulu bat ezabatzea plan orokorretik. Hori da eskatzen duena. Artikulu bat ezabatzea plan orokorrak daukan arauditik. 7.13 artikulua hain zuzen ere plan orokor berriaz ari naiz. Artikulu horretan esaten da, 100 metro karratu baino txikiagoko lokalek behar dute 3,2 metroko fatxada bat, eta gero, haundiagoak baldin badira lokalak, behar dute fatxada gehiago. Hain zuzen ere, 40 zentimetro gehiago, 25 metro karratu gehiago bakoitzeko. Eta beraz, Iradier zinema zaharrari erabilera komertziala emateko 1200 metro karratuko azalera osoari eman ahal izateko artikulu horrekin, bezak beharko luke fatxada bat, askoz ere handiagoa. Eta orain daukanarekin, 5,8 metro karratu horiekin, 6 metro baino gutxiago dauzkan fatxada horrekin, bakarrik ezarri ahal izango lituzke erabilera komertziala 260 metro karratutan. Beraz, 5 bati bakarrik eman ahalko litzaioke erabilera komertziala
lokal horretan gaur egun dagoen araudiarekin. Eta zer da horren aurrean errazena? Bueno, eskatzea desagertu dadila artikulu hori. Eta interesgarria da ikustea, apo berria idazten ari den taldearen txosten tekniko-juridikoa. Ze taldeak, talde idazleak, talde erredaktoreak esaten du ezetz. Ez dutela artikulu hori ezabatuko. Eta azaltzen diote bezari, beraien alegazioan aipatzen dutela CTE-arekin nahikoa dela eta beraz artikulu hori kendu daitekela plan orokorretik, azaltzen diote batek ez daukala zerikusirik bestearekin. Alegia, CTE-a bete behar da, bai ala ez, CTE-a esaten duanean da, zuteen aurrean ebakuazio nahikoak egotea eta abar, eta bestea dela irizpide urbanistiko bat, esan dudan bezala lehen, oso ohikoa dena plan orokor askotan. Horraino ondo, kontua da, udaleko hirigintza plangintzako taldeak erantzun duela, ez dagoela ados talde erredaktorearen erantzunarekin. Alegia, zure agindupean dagoen talde teknikoak, eta imaginatzen dugu zure aginduak jarraitzen dituenak, ez dago ados kriterio horrekin. Eta esaten dute CTE betetzearekin nahikoa dela. Uste dugu, arraro samarra dela, nola eramaten dio zuen, nola eraman nahi dio zuen kontrako irizpidea plan orokorra idazten ari den taldeari, eta horrezeatik gustatuko litzaiguke jakitea, ea zer duzuen buruan, ea dakizuen besak zer egin nahi duen lokal horretan, eta ea zergatik onartuko dio zuen alegazioa. Ze kontuz, alegazio hori ez da aldatzeko bakarrik beraien lokalaren ezaugarriak. Aldatuko dituzue, kentzen baduzu artikulu hori, Gasteiz osoan dauden lokalen ezaugarriak. Eta hor, Pandoraren kutxa irikitzen da, eta ez dakigu oso ondo zer aterako den. Beraz, zentzu horretan gustatuko litzaiguke Rodríguez zinegotziaren azalpen bat.